Dela laburra, erantzun laburra, mundu guztiak irakurtzen duen, Oida. Bazpa sartu egin behar da. Bueno, eta denetarikoak, bai? Bertsoa daude eta bertsoak ez direnak ere, bai. Zer ikusten duzu ispiluaren aurrean jartzen zarenean? Bueno, kurrentea izateko erantzunak, ez? Ze ikusten dudan? Nere burua esnatu berri. Nere burua fokorik gabe eta esnatu berri eta biluzik. Biharko egunkarian irakurren beko zenukeen berria? Hainbeste. Esate bateako euskara ofiziala dela euskararen lurralde guztietan. Ofiziala bakarrik ez, ofiziala eta erabilia ez. Lehengo bertsolari bat? Bueno, Txirrita, esan bat. Eta horrengo bat? Horrengo bat? Amets, adibidez. Oholtza gainera ego aurreko maniaren bat? Ez naiz oso maniatika. Saiatzen naiz lehenengoa ez izaten, baina normalki normalki ez, askotan ez zait ateratzen. Zenbat parranda egin duzu bertso saioen aitzakien? Dexente, eta hala ere, egin hitzaken edarako gutxi. Hala ere asko. Zer izan nahi zenuen txikitan? Segurazki kirolaria edo bestela animaliekin lotura zeukan zerbaiten jardun. Eta orain zer ez duzu izan nahi? Zer ez dudan izan nahi? Egunero lan berbera egiten duen ofizioa duen pertsona. Oporretarako leku bat? Adibidez, Pirinioak. Lehenengoaren ondoan jarri duzu bigarren txapela? Oendik ez da inora iritsi, oendik hor da zean utzi nun bezala xe maigainean hortxe da, oendik ez du bere lekua zehatu. Bi txapelez gain, zer eman dizu bertsolaritzak? Bizi mundu bat, azkenean lagunak, bizi modua, baitere adibidez ideologia lanketarako lur bat, azkenean 15 urteetatik dena hortxe bizitu dena. Eta zeuk zer eman diozu bertsoari? Nik eman diot, nire kezkak, nire bizipenak, nire burutazioak, nik bestek bezala, nik uste bakoitzako ixe ematen, eta nire mundu ikuskera edo. Zer edaten duzu bertso afarietan? Zer edan? Sagardoa eta ardoa, sagardoa edo ardoa. Zerk ematen dizu amorrua? Amorrua. Gauza askok nagoen goaten behar, baina bezagit. Esateratako, bersoekin lotuta baita ere, egin behartzen nukena esaten dizun jende berrak ez. Kantatu inberko zenuke, esan inbertzen nion, beste esan behartzen nion, egin behartzen nukena gotxagabe esaten dizun jende berrak ez. Zeri diozu potoari baino beldurra handiagoa? Potoari ez diot beldurra handik, orduan hau ez zeri, potoari baino beldurra handiagoa isilik geratzeari. Zerk lotsatzen zaitu? Jende aurrean egoteak, paradogikoki. Ez alare bertso holtzatan, baina bestela, esposizio publikoak asko lotsatzen da. Ze gai ez duzu gustoko bertsotan jarduteko? Oroa ekonomia eta lan mundua, bidean ere bateri interesatzen zaizkian, gustatzen zaizkian gaiak. Zenbat aldiz entzun duzu ez ezagunen gandik, Kontxo Maiale, mota bertsoa? Askotan. Hori da, amorrua ematen diana lehen esaten izuna, hori da bat ez. Momentu desegokitan, jendea iruditzen zaio, nola instrumentuak ez daukazun, da ezeren beharrak ez daukazun, noiz nahi aldartean egon zaitezkela ez. Eta gaina ez esate badezu, nahiko borde
gehatzetzea, zaten, bai. Ez egiten duzu? Ez esaten Ni normalki ez kantatzen ez, normalki eusten diot. Zer egiten duzu erlaxatu beharra daukazunean? Ibili. Eta bi hitzetan nolakoa da Maialen Lujambio? Bi hitzetan. Zer esango izu, ni uste naizela pertsona lasaia eta exigentea nire buruekin. Baina, norberak esatea itxusi ere bada, ez? Bueno. Lasaia eta estua aldi berean. Lasaia eta estua. Kagaitzak ezu. Zerago, ambiguo gogoetzeko. Listo.